Daniko ni naiz, hasieratik hitzako bazkide, harpide, eta bueno, hitza niretzat, ba, bueno, hemen dugun komunikabide garrantzitsuena da, ba, euskalduna izan da, ba, Donostiaz jakiteko, Donostian ze gertatzen den jakiteko eta informatuta egoteko. Ez daukagu besterik, ez, zoritxarrez Donostian, beraz, niretzat izugarri garrantzitsua eta bueno, parte izan behar dugu bertakoa.